Lehenengo ziagoako denborak, Deustu B, 2:49, 2:49, Izuntza 3:04, 3:04, Bermeo B, 3:32, 3:32, Kaiku B, 2:55, 2:55, eta Deustu B, 2:49, 2:49. Begi berde xumeak odeien artian, begirada xamurra osatuz gauian. Begi berde xumeak odeien artian, begirada xamurra osatuz gauian. Jolasten dugu elkarrekin eta ilargi betian, begi berde xumeak osatuz gauian. Laino beltzak hortze mugan, trumoi hotxak airean, barne desiotan aiak gauzatu ezinean. Laino beltzak hortze mugan, trumoi hotxak airean, barne desiotan aiak gauzatu ezinean. Begi berde goxoak izuak harturik, ezinean dabiltza ezkutatu nahirik. Bigarren ziagoako denborak, Deustu B, 5:14, Izuntza 2:49, Bermeo B, 6:36, Kaiku B, 2:49, Deustu B, 2:14, Deustu B, 5:14, Izuntza 5:49, Bermeo B, 6:36, Kaiku B, 5:29, y Deustu B, 5:14. Laino beltzak hortze mugan, trumoi hotxak airean, barne desiotan aiak gauzatu ezinean.
Maximo denborak deustu be 10, 38, 21. Izuntza 11, 52, 18. Bermeo be 13, 44, 52. Kaiku be 11, 04, 19. Deustu be 10, 40, 74. Sortaldeko aize lehorra, bildoi diren bide gurutzia. Erdian gailun, eta nire bilduko. Iparra ize hotza, egoaize berua, sartaldeko aize ziata, sortaldeko aize lehorra, bildoi diren bide gurutzia. Erdian gailun, eta nire bilduko, ta erdian dinagu maitasun zuaitza piztuko. Iktanik bilo bat eitxean, bilo bat eitxean, gugeu izango gatu bizitzaren enborretar bat. Bizitzaren enborretar bat.
bi 55, deustu C, bi 59, bigarrengo ziagoa, deustu B, bost 14, 5 14, izuntza, bost 59, 5 49, Bermeo B, 6 36, 6 36, Kaiku B, bost 29, deustu C, bost 14, 5 14, eta hirugarren ziagoako denborak, deustu B, sortzi 12, izuntza, sortzi 42, 8 42, Bermeo B, 10 22, 10 32, Kaiku B, sortzi 22, 8 32, eta deustu C, sortzi emeretzi, 8 19, eta zerrendo denbora, deustu B, 10 28, 10 38 21, izuntza, 11 42, 18, 11 52 18, Bermeo B, 13 42, 13 44 52, Kaiku B, 11 04 emeretzi, 11 04 19, eta deustu C, 10 74, 10 50 74. Amaos garren txandako lehenengo ziagoako denbora, Kondarru bi 47, 2 47, El Antxobe bi 42, 2 47, Lutxana 3 06, 3 06, Zirgana bi 2 40, eta deustua bi 2 41. Bigarren ziagoako denborak, Kondarru bost 31, El Antxobe bost 18, 5 18, Lutxana 6 0 bat, 6 0 1, Zirgana B bost 17, 5 17, eta deustua bost 5 13. Hirugarren ziagoako denborak, hirugarren ziagoako denborak, Kondarru sortzi 41, 8 41, El Antxobe sortzi 15, 8 15, Lutxana bederatzi 25, 9 25, Zirgona B sortzi 0 6, 8 07, Deustua sortzi 0 iru, 8 03. Zu eskuartean daukazuna, zatoz astiro nigana. Laztandu lehun nire zala, zeren zaizaude zioela. Iraganetik zetozen, irudietan azaldu zen bapatien. Horradurak zabaluz memorian, sentitu du jaglon dohonen, tristu
urrengo txandako tripulazioak Alkote Benkaletik Zerrena, bigarrenetik Santurtzi, hirugarrenetik Bermeo A, laugarrenetik Portugalete, bosgarrenetik eta Kaikoa, seigarrenetik. Distiratzu kristalotza bezala, altzairuzko zeruaren azpian, ez zuen kupidarik, jahak Londonentzat. Zigarroak piztu ondorengo putxada, ta gero Espainetara, behanetako hitz goxo bat. Astiro itzulitzen naiz berriro, gela honen mugartera. Lehiaurrian nahiago nuke hemen egongo bazina, baina iluntze lortu, hau baino besterik ez dut begi bistan, ta esiltasun zuri hau erraietan, negua da jaglan dohonen. Jak Londonen iria, jak Londonen iria. Hamaseigarren txandako lehenengo ziagogako denborak, Arkote bi 45, 2:45, Zerrena A bi 35, 2:35, Itxasuko Ama bi 27, 2:27, Bermeo A bi 30, 2:30, Portugalete bi 28, 2:38, eta Kaikoa bi 40, 2:40.
Zierbana lau 57, 4,57, Itsasoko Ama lau 58, 4,48, Bermeoa lau 59, 4,59, Portugalete bost 10, 5,10, eta Kaikua bost 15. Mari, 8,32, Zierbana Zazpi, 53, 7,53, Itsasoko Ama Zazpi, 18, 7,88, Bermeo Zortzi, 0,5, 8,05, Portugalete Zortzi, 26, 8,26, Kaikua Zortzi, 8,34. Zenbat euri behar izaten da. Zenbat euri behar izaten da. Garbitu ahal izateko bide bazter lokaztuak. Zenbat aize behar izaten da. Zenbat aize behar izaten da. Hiri zaharrak desagertzeko are zuriak estalita.
zenbat